Espetxe pastoraltzak urtean antolatzen dituen 2 bileratako bat ospatu du seminarioan. Hasierako otoitz baten ondoren, Jose Antonio García Quintana jesuitak espetxeko kapila izatearen esperientzia partekatu zuen. Ondoren, formakuntzaren momentua izan zen. Kontseilu ejekutiboa asteazkenean bildu zen Elizbarrutiko gobernuari buruzko gaiak aztertzeko. Bertan izan ziren Fernando Prado Gotzaina, Mikel Aranguren bikario nagusia eta Lucia Alberro idazkari nagusia eta kantzilera. Martxoaren 19an, Loyola etxearen egoitza Ategorrieta Galtzada Zarratik Handia kalera aldatu zen. Gune berrian hilabete batzuk eman ondoren, Loyola etxeak inaugurazio oso hunkigarri bat ospatu zuen Fernando Gotzainaren presentziarekin. Aste honetan, Pio XII Erlijio Zientzien Goi Mailako Institutuak antolatutako udako ikastaroa ospatu da. Adimen artifizialak gizartean izango duen eragina aztertzeko.